Arratsaldeon berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Ibai Zabaleko uretan Santurtziko 40. Ikurrina dugu jokoan, eta 11. jardunaldia Eusko Labe Ligari dagokionez. Momentuz gogoratu, sailkapen nagusian Orio dela lidertzan, 110 puntu ditu Oriok, eta 4 garaipen Zierbenak 88 eta bandera bat, Hondarribiak 2 bandera eta 97 puntu, Santurtzi 4. 96 puntu eta 2 bandera baita ere. Hauek orezko txandan izango ditugu, gero 5. 8. Donostiara, Urdaibai, Ondarroa eta Kabo, eta lehen txandan zelkapeneko azken lauak ditugu, Kaiku, Lekitzarra, Astillero eta San Pedro, ikusi bekaldean San Pedro eta Astilleroen artekoa nola dagoen, puntu bakarrean eta 6 puntu gehiago ditu Lekitzarrak. Eta patroien zelkapenean, CaixaBank sariari begira, Arkaiz Diaz, Donostiaren patroia da liderra, 13 puntu ditu Arkaitzek, Borja Gomez Zierbenakoak 8, Goikoetxea Lekitzarrak 6. Hori da beraz orain arte duguna, gogoratu orain, lehen kaletik arituko da Astillero, 2. Kaiku, 3. Lekitzarra, eta 4. San Pedro. Ontziak oraintxe, hurbiltzen ari dira, eta uste dut badugula denbora, aldez aurretik Sara Gandara grabatutako elkarrizketara zuei eskaintzeko, Miguel Ángel Ruiz dugu, Astillerokoen arraunlari, eta entenatzailea eta lankideok pres baldin badugu aurrera. Un poco rara la regata, no, lo veo pues como lo veremos todos, ¿no? Esperando al sorteo y a tener un poco de suerte, que te toque una calle buena y poder limar algún punto más, como igual que la semana pasada. No, eso nos tocó buena calle y la aprovechamos y dejamos atrás a los rivales con los que nos estamos jugando la liga y hoy esperemos que salga igual y que no nos toque al revés. Sí, librando ahí el descenso directo y persiguiendo ahí al Ekeitio, que está ahí a 6 puntos, a ver si le podemos quitar alguno, y quedan 8 regatas y poco a poco. No, animado, estamos, pues eso, al final son regatas que tienes que tener un poco de suerte porque estamos muy igualados y intentar quitar esos puntos, y la gente está animada y entrenando, y bien. Irri Fartxu, Miguel Ángel Ruiz, arraunlari eta prestatzailea. Bueno, semaforo keinukaria dugu, Lagontziak egoki, Erne, semafora gorri, bai berdea, eta abiatu dira. Astillero ziztu bizian, Bai, gaur zaintazun gehiago, ontziak ez daude geldi, eta urak mugitu bai, inoiz ez daude itxasoan ere geldi, baina gaur gero gogoratu kendu egingo dituztela semaforoak, orantxe iadanik lehorretik agindua bezain askar, erretiratu egingo dira hortik. Begira Astillero nola doan, Erabat estriborreka, ezkerreko aldera, Larun batean gaur 8 egin zuen ikeragarriatzera geratu zen, igandean estorpada hobea eta gaur aldaketa bakarra egin du, igandean errendimendu hobea eman zuen treniruarekin alderatuta, hortxe, Corrales, Sergio Posgarren tosta kontuan hartuta, González espaldara bota eta orain arte kontrankekoa izandakoa erritmoa markatuz jarri duela Ibon. Hanketik, Ruben Álvarez Pedrosa eta gero bestetik, azken aldian ere, patrontzan Iban Gomez gehiago ikusten ari gara, begira, hor korronte gehiago izango da, eta Kaiku Astillero kanalaren erditik, une honetan korrontearen alde. Amorratzen noski ziago gartzeko. San Pedro eta Lekitzarra aurretik, San Pedro une honetan, Lekitzarra segundo batera, Kaiku bira Astillero 3. Guazen Kaikurekin eta gaur García Dandoin patroi lanetan. Horixe, azpimarratu dugun albistea edo, berriro ere, Pello García Dandoin, igandean Karpintero aritu zen, eta gero berriro ere Christopher González, lehorrean egon ostean, gizon garrantzitsua, indartsua. Bai, familia izan zutela, aurreko astean, da hemen da berriro, pronto. Eta pixkanaka, Mikel, hor espaldan, Sulaiman Rau ere, 3. estorpada, eta ari dela pixkanaka, hortxe, maiganean kolpea eman, eta borrokarako hanketi berriz, egon kortzen hau ere, Miramon estriborrean, Angel Mari Rodríguez, baborrean. Bueno, eta Lekitzarra, hor da, bigarren momentu, San Pedro burua, Lekitzarra bira, Astillero eta Kaiku 4, eta oso asteburu garrantzitsua denak,
baina gogoratu hauentzat ligak ez dituela 20 jardunaldi baizik eta 18 bekaldekoentzat. Egun beltza bizi zuten Lekitzarrek, pasaden igandean 2 aldaketa egin du bestea beste brankaria, Hori da. Gaur da Mikel Zubi aurre. Eta hemen San Pedro, larun batean Oriol Mikel Arostegik treniru eraberritua, eskifaian aldaketak eginda eta bar, eta Uraxe erakutsi du, eta San Pedrok momentuz bere kalea 822 metroan aprobetxatu du. Begira, 1 metro. Orain hartu behar du erabakia Arostegik, zer egin? Beste luzean. Ez dira txarrak. Metro gutxi hauetan lorturiko segundua 822 metrotan. Ziago hau. Lekitxarrari 2 eta beste 2ei 3. Aiziaren alde, korrontearen aurka. Anda San Pedro 2 eta 45. Astilero Ziago oso ona. Astilero, begira Astilero. Haze Ziago Astilerorena. 2 eta 48 eman diete beste 3ei. 2 eta 45 San Pedrori. Beno, orain, Mikel, lehen luzea bukatu zai, egona izateko galdera, zer egin behar du? Korronte aprobetxatu erditik, edo aizea zai ez duz, estriborrera jo babesera. 7 minutuko luzean kontua da, hemen aizea zai ez duko duela, Zati batean, kai aldeotan, badu hortik aurrera ja, gehiago berdindu daiteke, ezta? Uste dut erdi aldera datorrela, Uste dut erdira datorrela. 3 segunduko tartea, ontzi bat San Pedrok beste aurkari, goazen Libia ontzira! ¡Apa equipo! ¡Abajo! ¡De piernas! ¡Que nos vamos! San Pedrotarrak burrukarako dira, Denak erdira, San Pedrotarrak zailkapenean eibon, azkenak bai, baina temati gogor da aruntza datoz. Noski, 1956 metro. Oso luzea baita orain duten saiotxoa, Urrengo balitzan heldu aurretik. Mikel, abantaila bat ere bai, desabantailak bai, kalea txarra denean, 7 minutuan dela txarra, baina abantaila bai, mugitzekoan, 8 forma egiterakoan, gradualki oraindik ere, ez direla hain radikalak maniobrak, esate baterako. San Pedrok bere kalea utzi, eta bilatu du ibaiaren erdialde. Orain, 5 minutuan, hortxe joango da, Ase estropada, ene. Kontua da guk hemen lehorretik, aizearen eragina erraz somatzen dugula. Baina korrontearena, haie barrutik uretan. Begira epailea, Azkenuak egiten ari da, eta Astillero hori noski. Astillero lehen kalearen jabea da, eta epailearen mezua garbia da. Zoragarria doa. Hor, balizak libratzeko ere, bakarren batek zerbait zuzendu beharko du. Askotan ikutu bat nahikoa izaten da arraunketatik ateratzero. Bakaiko ere tartean, Eusten dio San Pedrok, ontzitxo bateko errenta du. Ez da txarra, haientzat. Ura bera dela, gero lehenbiziko kaleak eta bigarrenak korronte dezente bila dezaketea. Eta Arostegiren alde esan behar da, ausarta dela gizona. Lana bai, probatu, eta ikusi lehenengo hilabeteko jardunaren ostean, gauzak ez doazela nahi bezain ondo, eta berriro eman beste buelta bat ontziari, eta segi. Bueno, orain helmugatik, beste referentzia bat, helmugatik pasako dira. Astilerok eta Kaikuk bigarren kaleko buia erditik utziko dute. Momentuz Lekitxarrak baz, pixka bat atzeratuta. 5:45 San Pedrok, gero Kaiku eta Astillero eta Lekitxarra, baina tosta pare bat atzetik Lekeitioko. Orain azkarra datoz, Kaiku eta Astillero San Pedro baino. Argi, Astillero eta Kaikuren artean, hor metro oso gutxi daude eta epailea tartean da. Hor begira, hor zenbat. Gutxi baina, momentuz bandera txuriarekin bakarrik ari da. Eta bandera aldatzen ez du bitartean. Astillero bidali du orain. Astillero bigarren kaletia, kalterik ez egingo Astillero hori, Eta hor, urak nabarmen begira beltzagok, ikusten ditugu ilunagoak. Bandera aldatzen duelean da urdina erabiltzen badu abiso emateko, kontuz. Horrek ezan nahi du urrengoan zigorra izango duen. Txuriarekin ari den bitartean, hain bestean. Bueno, Kaiku jarri dela Astillero hortxe eta San Pedro orain eusten.
Hemen bakoitza bere jokoa egin behar du, dudarik gabe. Bandera, Ara, bandera urdina. Orain urdina, Orain urdina. Astilero zuzentzen. Astilero norabidea zuzentzen. Biak, ez? Urdina Astillerorentzat izan da, ikusi da banderaren kolore aldatu bezain askar. Ospa. Ospa hortik bizko. Kalea, jakin beharko genuke orain. Nik ibai honetan hause maite du, treniruak hain gertu ikustea. Hor bestea ikusten dena, hor arraunlariek ere aprobetxatzen dute marrua egiteko beste ekaitu dezaten. Bai, orain mikrofonoekin eta hitzen dira, eta hor askotan, beste treniruari entzuteko moduan, oio egiten da. Askotan engainatzeko ere, bai, Igual, 10 eta jo, 10, bestea jo dezan. Horlako jokoa ere izaten da, hemen Ibai Zabal. 3 segundutan danak, ikaragarri doa. Kitxarrarentzat egoera ez da gustagarria ora. Ez. Zailkapenean badute, altxortxoa. 10 dira 27rekin, Kaiku oso urruti dago, aurretik 9. 46rekin. Baina Lekitxarrek Astillerori 6 eta San Pedrori 7 gaurkoa hasi aurretik. Orain, irudi honetan garbi ikusten, pixkanaka. Zuzendu beharko dutenak, Astillerok batetik eta San Pedrok bestetik. Hori Kaikuren alde, eta nire ustez Lekitxarraren aldekoa izan daiteke hori ere. Erne haizearekin, 29-30 kilometrorak. Antzematen da, ilunago eta erne. Eta arraunerako ibaian baldintza txarrenak hauek dira, korrontearen alde eta haizearen kontra. Zergatik korrontearen alde, arrauna horretan sartuta korrontearen vektorearen aurka egiten duelako, eta gero arraunak goran direnean haizearen kontra. Askotan patioak aipatzen ditugu, orain. Hor ikusi behar dira. Korrontearen alde haizearen kontra. Hauek adibidez, estropada tanken hautakoak Galizian, hango itxasadarretan ikusi izan ditu. Bai jauna. Akaba! Hor oso txarra dago, begira, Hai, korralez! Laizzer aurreak ere saltoka edo hasiko dira. Kaikuari da, orain bere baina hori, bere indarra, batioak, nolabait azaltzen. Euski, bigarren kalearen jabeare bada. Begira San Pedro orain, aurretik 3 segundu ibili eta orain 5 atzetik. Orain hor buru hotz behar da, egiten peno. San Pedrotara desiatzen, Volta emateko, hori da. Orain, Kaiku, Astillerok alde izan duten korrontea, gero kontra izango dute. Orain, modua egingo du, eta lehenbitzeko kaleak orain babesago izango du behar bat. Volta hartu ostean. Bueno, gaur balitzak hor portuaren gune bereziak dira. Eta zailtasun gehiago dugu, horren berri emateko, baina saiatuko gara, katamaran hortxe dugu. Baina hor dira Laura. Bai, barkatu, Mikel, begira, lehenbiziko kaleak buelta hartzen duenean, hor leuna errapatuko du. Hor lehenbiziko kaleak orain zuloa zabaldu dezakeko. 10 eta 17 Kaikuk, segundo batera Astillero, ira San Pedro bostera Lekitxarra. Horiek epaimeitik eman dizkiguten denbora. 10 eta 17 Kaikurentzat, eta maniobra ostean Astillero. Hortxe da, errekuperatu nahian. Kaikuren GPS-a falta da, eta Kaiku aurretik izango dugu. Ziabogan horrela zen, eta datu hori falta da. Nire ustez orain, lehenbiziko kaleak abantaila izan dezake. Hor garbi ikusten da, Santurtziko portuko sarrera horretan, urak lehunago daude 3. eta 4. kalean, nire ustez. Eta hain zuzen ere, Kaiku horixe bilatzen du, Begira nola datorren Kaiku. 3 segundu Kaiku Astillerori, Lekitxarra bostera eta Erne San Pedro 8. Bai. Hau gune oso txarra 3. eta 4. kalearen zara. Argi pala hoiek! Estriborrankekoak eratu eginda. Zerakoa, badezpa ere. Seguro patroiari esan Bai. alde itzak emendik. Bai. Miramo, Kaikuko estriborrankekoak eratu eginda. Argi pala hoiek. Joi, marrituzte gainera.
Astillero kalea defendatuz, Kaikuri, bai. Astillero kalea nola defendatzen duen, Ez dago ezer oparitzeko Astillero, nola ba. Nola defendatu Astillero bere kalea. Bueno, beste zerbait ere ikusi dugu, baldintza hauetan, hor, lehenbiziko eta bigarren kaletik, ziabo hartuta zuloa zabaldu dute. Lekitxarrarekin eta San Pedrorekin. Equipo, punta el ataque. Horrendikan, beste... Minutu terdi, 2 minutu gogor badira hor. Ilundu eginda gainera, hor abra inguruko zati hori. Oso iluna ikusten du. Lekitxarra eta San Pedroen artean estropada dago, eta Kaiku eta Astilleroen artean beste. Menor euria. Ara! San Pedro! Ara hemen! Uberara! Horain zuzendu egin du. Oantxe ari da. Ze kaletan ote doaz? Segi olatua, goiko etxea. Ze arrisku. Hiru segundu eta haize golpe handiak iruditzen zaite. Ufada indartsua dato. Bene, estropada, dotorea. Oso. Ea orain San Pedrok areetako babesa hartzen duenean, zer gertatzen den? Alik eta azkarren. Astillero bira. Bila dio, goikoetxeak, Lekitxarren patroiak. Orain bi hauek ez dira denbora galtzen ari, Begira beste nola biekin. San Pedro, poliki. Kaikuk eta Astillerok kontrolpean dute momentuz lehenengo txanda. Errepikapen hau. Adrian Miramon, estriborrankekoa, Kaikukoa eta kontrankekoa. Bi kontakekoak ere bai. Biek bildu dute. Eta hemen ere, ez da sobra hundirik izan. Elmugatik Kaiku! Bai Kaiku! Hortxe orain Ligaren Astillero, Lekitxarra, eta utzi bat atzerago San Pedro. Kaikuretzat 14 eta 13, erreferentzia honetan, Elmugan, 14 eta 14 Astillero, Lekitxarrak 14 eta 22 San Pedro, 14 eta 24. Orain iruditzen zait. Kaiku aurretik. Bai, barkatu Miguel, Aize kolpe honekin San Pedro ez dela lehen bezain nabarmen zera bilatzen ari. Baborra, orain epailea berriro ere sartu da San Pedro baborrera bidaliz. Denbora errekuperatzen orain Lekitxarra eta San Pedro. Kaikuri bandera urdina, atera omen dio epailea. Urdinak ez dakar zigorra, baizik eta azken abisua. Urrengoan, 3 segundo, horia. Txanda bizi askoa doa, Uste dut arratsalde osoa joango dela, bide honetatik igo. Bai, orain berriz, euri jasa. Dana. Bogatzeko txarra. Begira bestea, Lekitxarrak, azken aldian ez dute hor darama balka zuri hori, ibaian ere erabiltzen dute. Aerodinamika landuz. Hau da erio, hau. Bai, orain segundo bat, Lekitxarra eta San Pedroren artean, eta Astillero hori denbora errekuperatuz. Argi, aurrea guaztiek etxe goienek. Hoxe da, San Pedro tarren momentua. Astillero ere, ez dute urruti, Orain nahi baino azkarrago aurkituko dute, baliza. Hoi da. Hau da estropada. Haze oinazea estropalari horien. Zugarria. Eman da, bukatzen ez dena. Kalbario bat. Bueno, Zubipeti pasa. Eta maniobrak ere garrantzi zugarria orain, Iruditzen zait Astillerok haize kolpe honekin zortea izan duela. Zergatikan, haizeak nolabait ere berdindu egin duelako estropada eremua. 7 minutuan bestela
Kaleen artean dagoen korronte alde hori gehiago sufrituko zukelako, Astilero. Hor da Kaiku, Garzia datoen gaur, patoi lanetan. Begira, aizea, anemometroa zaindu. Hogeita bat. Hor da Kaiku. Ontzi bateko errentarekin. Astilero pasa eginda. Astilero pasa eginda. Astilero pasa eginda. Lekitxarra. Eta orain San Pedro. Segundu badago, Lekitxarra eta San Pedroren artea. Eta orain San Pedro behar bada Estriborrera jo dezakela, Kaiku eta Astilleroren artean 5, Lekitxarra 9, San Pedro 10. Eta orain txampa bizian, Ibo. Hortik Bota lertu. Elbugako balitzara. Ergometroan bezala badirudi Lekitxarra erdialdera datorrela, San Pedro ere bai. 2 minutos y medio. San Pedro ere bai, Eta Lekitxarra Astilero ez dutzen, Baina metro gutxi, 600 metro, 1 segundo errekuperatzeko. Olatu nabarmenak eta badira bai, baina bestela. Horein txispa ere behar baita. Erritmoa igotzeko, arrauna pasatzeko. ¡Aprieta abajo! ¡Aprieta estribor! Kaiku joan da. 5 segundo Kaiku Astillero hori. Eta Lekitxarrak ere ies egin dio San Pedro hori. Lekitxarra ubidearen erdi dator. Begira no kokatu dire Lekitxarra. Bigarren kalean, hortxe boteka. Katamaranak ezkegitako irudian nola antzematen den ze zaintasuna handia duen, Ibaitzabalek gaur arraunerako. Argi Astillero eta Lekitxarren artean, behar bada objektibo izango da, baina nahiko elkarren gainean badatoz. Este San Pedro amore balduela, Amore maneo, marcha. Ezin. Amore manez, jarraituko dute dendera ematen, baina azken metrotan sartu gara. 280 orantxe da. Lege zarreko, estropada erekua, estropada, ikaragarria, Nervio izaria, gero BBK-saria, Euskal Telebistaren lehen emanaldietarikoak, hemendik eginikoa dira. Kaiku Astillero hilau. Zestaokoek irabaziko dute txanda. Astilleroko entzat oso usta polita. San Pedro hori 2 puntu, Lekitxarrak, puntu bat galdu Astillerokin, baina San Pedro hori beste bat atera. Lehen aipatu dugu aizearen leunaldia, baina txanda honetan gogor astindu du aizea. Alaxe da, hemen da Kaiku! Kaiku, 20 Laurak elkarren segidan. Bai, Astillero, norabide aldatu, bai Lekitxarra, horrek ere bai, eta oraintxe San Pedro, bai Libia, 15 segundura, 20 Kaiku, 23 Astillerok, bai beso altxatzen ez, Arostegi kenduak egiten, Lekitxarrak 20-27 begira Arostegi, beso altxatuta, eta San Pedrok 20-24. Karbaile da bera ere bai, Bada hemen, asmoa, traba, esaten du. Lasaitasun. Disutase! Treñeru ez digu atera, Ta enbazun. A ver zein berdan, Traposo iki. Azerre da, Arostegi. Epailearekin, berriketa. Disutsak ez ditu gure hori jarri. Treñeru bateko margen amamerdu. Osila hoi diguen. Araka! Eta buguatzen gure kaletik. Gure kaletik. Laua eta iguan zate. Iturrarte jauna da.
baina nire ustez konversazioa joan deneran hor utziko dugu, beraien arteko kontua da, hemendik aurrerakoa, tarte txikiegia salatzen dute, baina epaileak hitz egin dueneran, iruditzen zait berak ez duela hori zuzenean antzeman, ez? Gora antzesan du, Gora antzesan dute. Bateraki, ze puntutan edo non antzeman duten hori. Une hau izan liteke, guk ikusi ditugun artean. Hau beroenetarikoa. Bai. Hau guk ikusitakoen artean beroenetarikoa. Horz. Bueno, momentuz, Kaikuk 20-40, Astillerok 20-23-66, Lekitxarrak 20-27-48, San Pedrok 20-14, eta hemen bukaera. Lehen txandako lanak egita. Kanaletik irurak. Kaiko hurren Astillero bigarren, Lekitxarra hirugarren. Bueno, iragarkietara goaz bizkor, edo zara elkarrizketa egiteko moduan. Bueno, ontzi batetik bestera, Peio García de Andoinekin, bueno, zorionak. Mila esker. Bueno, zelan junda, estropada? Oso zaila izan da. Tanda hau, euki dugu, Santurtziko estropada, handik ez dut, inoiz egin, baina, lehiaketa asko izan dugu Astilleroekin, lehen kalean zegoela, eta eraso izan ditugu, hirugarren larguan, Estarria lehortuta du, gure patroia. Epaiak ze esan dizue? Karamelu mateman. Joateko, gure kalera joateko. Erasotzen ari ginen, Astilleroko kaleari. Eta, guretzat oso zaila esan da. Niretzako. Txanda garaipena eta posik ez da. Irabazten diogun beste tandoko behi. Bueno, gozatu, zorion. Esker. Urtrago eder bat eman, mesedez, gure patroiari. Ziaro, urratu eta lehorra du, horrek ez darri hori. Bueno, Kaikuren erreferentzia hor da. 20-40, Astillerok 20-23, Lekitxarrak 20-27, San Pedrok 20-24, momentuz epaimai aldetik ez dago beste nobedaderik, horrelaxe utziko dugu hau. Momentuz, iragarkien ostean bigarren txanda, lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Kabo, Galiziako txapelduna. Arratsalde berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Orduzue estropadare bua, Santurtziko 40. ikurrina dugu jokoan, eta lehen txandan aizearen batazbestekoa, 18,6 kilometro orduko. Eta orain bigarren txanda hastear da, lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Cabo da Cruz. Eta Cabo da Cruzek garaipena Santiago egunean bere herrian, Moinon, bere portuan, Caboko kaian, eta garaipena handia, ez dakit prest dugu lankideok, Beni Silvarekin grabatutako elkarrizketatxoa. Contentos, estuvieron cerca, la verdad, hay un buen nivel en Galicia, creo, pero bueno, contentos, salimos fuerte y conseguimos meter unos segundos que nos dieran así cierta tranquilidad para poder afrontar el resto de la regata con calma, con cierta calma, y bien, contentos. Sí, la verdad que sí, no sabemos ni cómo está planteada las boyas y todo eso. No sé, a ver qué pasa, el río siempre da sorpresas, las calles influyen bastante, pero bueno, nosotros con la dinámica de siempre, a pelear, a luchar hasta el máximo. La verdad es que el alma de este equipo este año estoy sorprendido porque tienen el perfume ese de luchar y de pelear al máximo. Y vamos a seguir en esa línea, vamos a pelearnos a la tanda y al séptimo. Hor daba, burrukalariak
bere burua harrituta sentitzen duela, ez? Gogorra dira gero, eta Galizian gutxienez momentu gogorrak bizitzen ari da kluba, lesioa tarteko, eta beni lojok izan dako istripua, eta baina ala ere eusten ari dira hor, eta burrukalari. Semaforo keiukaria dugu, bandera txuria, horri, bai berdea! Hasi da bigarren txalda. Ondarroa denak eman da, atera da. Eta bestea, penirina gustatu zait, jakintxuek egiten omen dute zalantzak egin, eta etzekiela kalerik honena, eta hala izango da. Askotan entrenatzen lehik galdetu, eta ez jakin benetan. Tankera bai hartzen, baina, Bueno, laugarren kaletik hasi da Kabo, eta segundutxo bateko erreta lortu du. Donostiarraren aurretik, Ondarroa eta Urdaibai gero bira. Eta guazen aurkezperekin, lehen kaletik Bo Bizkaia eta Luis Miguel González hanketik, baina Galiziarrak gaur ababorren dugu. Hori da, beste aldean, baborretik normalean estriborrean aritzen den mutila, Carlos Palazuelos, aidanen gerritako minez hemen dago, berriro ere David Alfaia, estribor espaldan, eta Sebas Azerbi ikusten dugu kontranketik, azkeneko estropadak hor, Mikel Beazkoak jokatu ditu, eta gaur berriz, Jon Urresti 5. tostan ikusten dugu, eta Eneko Bilbao patrontza lanetan. Kabok 2 segundu Donostiarrari, Ondarroa 3, Urdaibai 4. Kalen eragina orain handia da. Guazen bizkor ondarrutarrekin, Errasti, non da gaur Iñaki Errasti bo? 4. tostan hoi bezala bai, baina baborrean, ondoan Jon Iriondo duela. Usterri bererako, kakotxarteko biri, haundi, eta oso indartsu. Garai batean ere, Iñaki estriborretik hasi zuen bere arraun ibilbidea, hementxe Santurtziko estropadan, eta gero hainbat urte baborrean ere egin zituen. Bueno, guazen Donostiarrekin, hemen patroia Arkaiz da, eta Elizazu sartu da, baita ere Arrieta aldaketatxo batzuk bai, ez da? Hori da, Peno, Arrietak 3. tosta estriborren estropada dezente jokatu ditu, Julen Elizazuk gaur 3. estropadatu, 2. tosta baborrean, Imanol Iradi, gaur normalean estriborrean Nikolas Jurramendik biltzen duen edo arraun egiten duen tostan, eta horrek eraman du baborrean, Iban López, Igor Makazagak gaur 5. tostan jarri duela. Bueno, eta Kabori dagokionez, albistea da gaur, orain artearia estropada delak egindako Sergio García, atxeden hartuta dela, eta Beizoso sartu duela, hau gaitza jota ibilitzen udaberrin arte, baina sartu da, aurten fitxatutako gizona. Orain urrena, 4. tostan jokatu zuen, gaur 3. da, patroi berriz gaur Martin Leboran, eta oraindik zeinen garbi antzeman dezakegun, korrontearen, eragina, eta iruditzen zait gainera, haizeak zertxo bait, lehenbiziko txandarekin alderatuta pera egin duela. Orain artean bai, dudarik gabe. 2:42 Kabok ziabogan. Donostiarrak 2 segundu gehiago, Ondarroa 3, Urdaibai 4. Ez dugu aitatu, Genaro Zelaiaga, antiguako aman patrontza lanetan. Asko egiten ari da. Bueno, eta 2:42 da, demorarik onena. Aurrez San Pedro markatu du 2:45 aurreko txalda. Kabo, ea orain ze gertatzen den. Gogoratu, lehenengo luzea laburra, 2. eta 3. oso luzeak, ohikoa baino ia 0 metro gehiago. Begira, detalia hor patroia, Leboran, inganiloari eutxiz, nire ustez, beniren zera jakiteko. Jakindua, dagoeneko Urdaibai korrontearen alde hasi da, denbora errekuperatuz, Donostiarra ere bai. Señores, ¿esan algo? Señores, Arrolari. Begira, Donostiarra eta Ondarroan nahiko elkarren gainean, eta hemen lehenbiziko kaletik, Urdaibai, pixkanaka, denei ere denbora errekuperatuz. Donostiarra kokatu da, Galiziarren parean, Ondarroa ere hortxe da, asko orekatuko da orain estropada Ibon. Zer den, Kabok, zenbat, 2 minutu pasatxoko lanean lehen, 5 segundo, 6, Urdaibairi, eta orain dagoeneko, Bermeotarrak denbora errekuperatzen. Niri lehenbiziko txanda ikusita, iruditu zait alderik gehien dagoela
beheko ziaboga eman ondoren, lehenbiziko kaleak eta bigarrenak lehenbizikoak uzten dion neurrian, Santurtziko portuko sarrera horretan dagoen leunguneagatik. Hori iruditu zen. Hor erabaki da aurreko txalda. Bai, niretzat bai. Eta gero bestea haizearen joera. Gogorra astindu du, lehenbiziko txandan, iruditzen orain adibidez, barealdia. Hori da. Eta noski, lehen jodu eta brankaz astindu ditu utziak luze honetan. Hori da. Orain bizkorrago etorriko dira. Eta bestalde, itxasberaren garaia hurbilago, horrek ez da nahi du, korrontearen eragina. Txikiagoa. Askoz ez ere txikiagoa izango. Bai, baina Mikel, Kabok Urdaibairi laugarren kaletik lehenbizikora 3 minutu eskaseko lanean 5 segundo. Atera dio. Argi Ondarroa eta Donostiarra, Hor arrimatu ere egiten dira besteak beste balizak libratzeko, dena esate aldera. 5:41, Donostiarra eta Ondarroa, helmugati pasatzerakoan, Kabo bira Urdaibai 3. Arkaiz Diaz. Ekartzeko eta ekartzeko. Arrauna, gora, bularre zurparera. Donostiarrako patroia. Horrerrazti horretik. Igor Frantzez ere bai. Urtu bigarren tosta. Zumaian aritutako eta hanketik. Hori bezala, Azkier Irueta. Hori da. Bueno, ontzi bat, ontzi bat. Donostiarra eta Ondarroa eta ontzi bateko atzerapenarekin Kabo eta Urdaibai. Enorme largo. Les estamos aguantando. Segi. Ai. Orain arte guztitakoen arabera, laugarren kale hori iztegipa. Segi. Aupa futxo. Oh. Estira. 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 Orain kanpo galde horretan, lehen baino, goxoxeago dago, Baita, gero beste tatu bat, estropa eremuaren ertzetik doazenak, ez dira gehiegi hurbildu erdikaldera. Bai bata eta baita bestea, bai Urdaibai eta baita Kaboen. Luzeagoa denez, agian aukera bai, korrontearen eragina probetxuzkoa ikusi ezkero, agian momentu hori egiteko, baina erabaki dute ez egitea. Askotan entrenatzaileek bereik zalantza egiten dute eta patroiari utzi, halako euk erabaki momentuan. Konfiantza askoa eta esperitzidura baldi bada, erabakia ikartu behar dek, hori patroiarena da. Behar bada itxasuan gehiago, momentuan antzematen baita olatuaren joera batera edo bestera. Donostiarra ere, Branka erakutsiz. Hor, Ondarroko treneruaren, treneruan zinta hori ikusten dugu, trenerua horrekatzeko. Hori, ezagutu izan dugu propio gaizki jartzen ere. Bakarren hori izaten dira horrelako... Martin Galak eta Fukutriak eta Pikardiak, propio gaizki jarriz. Eta izea bera, luze honetan salbatu dira. Gure parean, une honetan adibidez, bigarrena gorria geldirik ikusi du. Hau askotan esaten dugu eta bakarren bat ere, aspertu behar bada bai, baina haize aldaketak normalean, bat etortzen dira mare aldaketarekin. Hori askotan ari gara ikusten azkeneko urte hauetan. Orain berriz Urdaibai, Donostiarra eta Ondarroari, denbora errekuperatu ezinik, ikusi nahi du zer gertatzen den, buelta hartu ostean. Kabo sufritzen ari da orain, Donostiarrak behar bada zabaldu egin beharko du pixka bat estriborrera. Ondarroak baborrera, metro gehiago Urdaibaik ere bai. Bai. Hor kanpoko giroak ez du zerikusirik, duela ordu erdikoarekin, Hau ez salbatu dira. Bai. Argi aldia dugu gainera. Getxo aldean eta argitzera egin. ¡Qué buena! ¡Qué buena, joder! Arkaiz Diaz animatuta datorre. Bai. Equipo, en 2, ya estamos ya. ¡Bat! Omar Balizar. Enfilazio hobea dakar berrez naturalagoa Balizartzeko. Ondarroak Donostia baina. Donostiarrak zabaldu egin behar izan baitu. Ea Urdaibaik orain, Urrengo 2 minutuan zer egiten du. Hor dira Donostiarrak.
Donostiarra hirugarren kalean orain. Bai, 9:26, Ondarroa ere hortxe bigarrenetik. Urdaibai orain ezkerraldean duzue, eskubialdetik Kabo 8 segundoko atzerapenarekin, ea orain. Ez dakit Ondarroak ez ote duen lehenago zuzendu. 9:26 parean direla, adierazten digu GPS-ak. Urdaibai 9:41 zen, bostera, orain laura. Eta Kabo 9:44. Pentsa, hor, lan erditan, apalena Kabo 9:44. Eta aurreko azkarrenak, Kaikuk 10:17. Haizeak nabarmen bera egin du, txanda honetan. Gune hause esaten duen, Mikel. Bai. Hor, portuko sarrera horretan. Karo, haizeak bera egiten duen enean, berdin du egingo dira kaleak. Korronteak bera egiten duen enean bezalaxe. Donostiarra, Ondarroa, Urdaibai, 2 segundotan dira, eta Kabo erabat atzeratuta, 3 traineruko galerari. Oso ona getxau! Ez buena! Zirrazko! Urdaibai 2 segundora. Juega tobe! Pisa! Donostiarra, Ondarroa, Urdaibai. Ondarroa pera ere, Urdaibai ikusten dion neurrian estriborrera etorri da. Begira, Urdaibai. Orain ari da. Hori da bere momentua. Mikel, aurrekoan ere hemen Portugaleten aipatu genuen. Hemen lehenbiziko kalean, nolabait epi estrategia bat zuzen joan, edo hemen pasealekuari jarraitu 7 minutuko luzean, oraindik ere zentzu gehiago du, Urdaibai egiten ari denak. Begira. Hau da, lehenbiziko kalearen ume hause da. Hause da. Baina gaur erdian dugunez helmuga, hor joko gutxixiago du. Lehen kaleko patroiak, Ibor. Hori da. Hemen tobleroneak ere jarri dituzte. Bai, estropada ere moaren erremate hori, bukaera ertzak fikatzeko, eta hor, zezango dugu, metropolit batzuk galdu dituzte, hurbildu eta babes gehiago izateko. 2 segundutan Donostiarra, Ondarroa eta Urdaibai. Kabo, 9 segundoko atzerapenarekin. Donostiarra temoso eta egozkor, Ditzen adiera honenean, hortxe, segi. ¡Vámonos! ¡Sigue ahora! Hemen Galiziarrak. Oazen Boirokoekin. ¡Pisa! ¡Acaba! ¡Ilma! ¡Vamos abaixo! ¡Gaby, no te baixo! ¡Pisa! ¡Acaba! ¡Eso es! ¡Sigue! ¡Comémonos! Galiziako txapelduna dira hauek. Zeinen luze hartzen duten aurrean ere, ¡Cierra! ¡No me checa! ¡Sigue! Eta Donostiarrak eusten dio. Errenta txikiari. Arkaitze garbi ezaldu hori horatxe bertan. Eta pixka bat harrituta, Mikel, Urdaibairen norabidearekin nago. Harrituta, hemen oraindik baborra aldera etortzeko nahikoa leku baduelako, eta nahiago izan du, eneko Bilbao. Nola baitere bere kalean eusi. Metro gutxiago egin, baina kalean eusi. Korrontearen ordua, itxasbiraren alaizte behar duke teorian. Bada. Hor da Donostiarra. Urdaibai orain, segundu bat gehiago, 3 Ondarroa. Bestea, Ondarroa, bi handiei gerra handia ematen gaur, Kaikuk 14-13 markatu du, Donostiarrak 13 eta 26, bai. Ondarroa, Urdaibai eta Donostiarra eta Urdaibai bezalako ditreneru handiei, hortxe, gerrarako. Demoraldi hasieran, komentatzen zenean 6 hautagai daude, Balderei begira eta bar, Ondarroa ere, ematen zuen azaldu behartzela hortarteka behintzat, azalduko zela eta, orain artean 7. posto hortan dugu zerkapelean 40 punturekin, Kabo bat gutxiago, eta 9. Kaiku, eta 3 hauek hortxeari dira, liga pare lasai horietan betetzen, baina
orain agian estutzeko garaia ere bada. ¡Foul! ¡Dale y deja! ¡Ay! Donostiarra, koleazo, Sanbela, Aritze Txebeste. ¡Osona! Txebeste Olosa gazti. ¡Ahí va collazo! Bi eskolarien hiloba. Harri eta ¡Va! ¡Gol! ¡Gol! bigarren tostan berriz, iradi, tanketik gendik Alberdi. Hay que matar aquí. Largo el final. ¡Bat! ¡Final! Tartea gora. ¡Foul! ¡Foul! ¡Final! Donostiarrentzat Urdaibai txapeldunaren aurretik ibiltze hori handia izan behar da, Zera, iruditzen zait Donostiarra bigarren txandan estropada oso onak egiten ari dela. Vamos a darle piernas. Nire ustez, eta errespetu osoarekin izan da, ez zait iruditzen gaur-gaurkoz Orio, Hondarribiarik onena edo Santurtzi Zierbena onenaren pare dagoeneko, baino sorte apur txiki batekin egunen batean bandera irabazteko, bai. Eta Liga erdia joan da Ibo, markatu, esan genuen aurten erne bigarren txaldatik balderak etorriko dira eta oaingo zez, Alerik ez oraindik. Oraindik balbera ere ez? Esan arteko izaten da askotan. Gaur bertan izan daiteke, baina ez zait iruditzen. Arratsaldeak hartu duen joerarekin, ohorezko txandako entzat, baldintza onak izango direla pentsatzen. Media minuta moña, Segilarian. Bat! Korrontea de indarra galtzen. ¡Gol! ¡Gol! ¡Lase de proa! ¡Remale largo! ¡Ay! Ondo, Donostiarra, ondo. 3 segundo Urdaibairi. ¡Va! Ziagoga hobeto etorriko zaio Urdaibai iruditzen zait. Donostiarrak joa zuzendu behar izan duelako, balizaren bil. Gaizua referentzia hor dago, jaraba 7 eta 10. Pentsa, 40 segunduren buelta lobetuko dute. Balantza hor. Begira Urdaibai ziagoga. Begira Urdaibai ziagoga. ¡Atera! Argi, Kurtu zango jan. ¡Va! Bai. Nahikoa. Urdaibai ziagoga harrigarri hona egin du, Oso azkarra. Bai, hor 2 segundo. Hor 2 segundo ez dira gongo horre. 16 eta 28, Urdaibaik 16 eta 30, eta orain ere maniobra ostean 2. Ondarroa bostera zen, orain 6ra. Kabo 11ra orain, baita ere 11 segundora. Urdaibai segundo batera, infilazioa hobea baitzuen. Kabo txanda honetako apalenak. Begira, minutu erditik gora, eta 11 segundo aurreko txaldako garaiari kaiku. ¡Estira! ¡En dos! ¡Izquierda alemana atrás! ¡Va! Kabok azkeneko 7-8 minutu oso honek egin ditu. Honenen erritmo handoa. ¡Hasta atrás! ¡Estira! ¡Va! ¡Ay! ¡Nacho de viento! ¡Gana! Aizea esan du, Aize pixkat badela. ¡Va! ¡Atrás! ¡A medio segundo está! Ondo hori, ibili dira orain artean, txanda honetan. Aurreko aletzegoen horrelako zalantzari. Kriston aizea izan da saio osoa. Orain igotzerako edo. Zer erraminta dara bakoitzak. Erne Urdaibairekin, Esputzen ari dira. Zubipetik oratxe. Traineru erdiren bat Donostiarraren alde. Bai, segundu bakar batera urbildu dira berbeotarrak, baina berriro 2. Donostia berriz. ¡Remale! ¡Los rebotes! Dagoeneko erritmoa igota, baina oraindik ongi bukatuz. ¡Estira que nos vamos! ¡Solo con eso! Bizi bai baina presari gabe. ¡Estira! Eta guera pasaz. ¡Siga estirando! ¡Vamos a ganar, ¡Siga estirando! Iabazteko konfiantza osoarekin doa Arkaitz patroia. Arkaitz Diaz. CaixaBank saria irabazteko bera dugu lehen tokia. 13 punturen jabe. Borja Gomez Zierbenako abigaren 8rekin. Urdaibaik ere erritmoa gora. Donostiarrak. Orain da, trainerua. Abiadura ia berean datoz. Hogei eta 19 irabili ditu Kaiku. Eta hori txikitu egingo dute. Hau da utzialdia, giroa. Hau da utzialdia. Donostiarra. Zorionak dio, Arkaitz Diaze. Donostiarra. Bai!
bai Urdaibai. Ondarroa ere. Ondarroa, bai Ondarroa. Oso ondo nire ustez. Eta txandako laugarrena. Cabo da Cruz. Oirokoak, bai orantxe 16 segundura. 19:25 Donostiarraren denbora. 19:28, 3 segundu gehiago eurenekoak baztertuz Urdaibai. 19:32 Ondarroa hirugarren 6ra. Laugarren Cabo 19:41 16ra. Gero gogoratu, Kaiku 54ra, Astillero, Lekitxarra eta San Pedro. Eta begira izea, 10 kilometro gutxiago hori izan du bataz besteko abiadura bigarren txanda honetan. Zenbaki horrek asko laguntzen du hemen gertatutakoa ulertzeko garaia libon. Hori batetik eta besteak korrontea, orantxe baita ere. Begira ari nintzen hemen dauden plastikoko oskorrei eta egiten dutena geldik edo egiten dutena gorantz bezala. Orantxe lasai. 19:25, hor Donostiarraren denbora. Iragarketara goaz Jaun Andreok eta berehala aurrezko txanda lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Zierbena. 25-24 el triunfo de la Donostiarra. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Santurtziko 80. ikurrina jokoan eta Donostiarrak egin durain arteko denborarik onena. Bigarren txandako garaileak 19:25 eta 24. Bigarren Urdaibai, 3 segundora, 6ra Ondarroa, 16ra Cabo. Gero Kaiku, Astillero, Lekitxarra eta San Pedro, lehen txandan aritutako arraun elkarteak. Eta goazen orain bizkor, Sara Gandara lankidearen gana, berarekin du eta Donostiarren patroia. Arkaitz dia, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, kontaiazu, ze lan joan den estropada hau, estropadaremu berezi honetan? Bai, esan oso estropada gorra izan da eta polita, ez? Azkenan ere honek baitu gora bera eta berezitasun batzuk. Ez dakizula nunka zehatzmeaz nola zuaz, baina, bueno, uste estropada guztian zehar mutu irrian ibili gala eta ez diola ino izarpegia galdu estropada eta pozik. Eguraldiako bera egin du, ez dakit orain orezko txandari oso adi, jarraituko diozula, ez da? Bai, esan lehenengo txandan uste izia altxatu gala eta asko zakartua eta berriro barealdia etorria. Eta momentu honetan oso baregatua ez, orduan ikusiko, ze denbora egiten, baina egia esan haintxe bare da. Bueno, gozatu, eta zorionak, Arkaitz, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Arkaitz Diaz pozik, eta aldaketa handia, aldaketa benetan aipagarria. Bueno, bagoazen orain, horrezko txanda jarraitzera, lehen kaletik Santurtzi izango dugu lanean, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Zierbena. Eta semaforoak ere egokitu behar dituzte. Eta badugu denbora beste protagonista bat pantailetara ekartzeko. Hain zuzen ere, Santurtziarren arraunari eta patroia, gaur, arraunari eta entrenatzailea, gaur arraunean jardungo estena, eta bere ala ekarriko dugu pantailetara Iker Zabalarekin grabatutako elkarrizketa. Hortxe duzu estroparen eguaren ikuspegia. Santurtzi eta Orio hurbildu dira. Bereziki, eta hor duzu Iker Zabala. luze nahiko motza da, 2 minutu tardiko luze bat izango dugu, eta gero ziaboga eman eta gero, nik ez dakit, ez dut ikusi inolako kirolean, kanpo erdian balizak egotea. Niretzako hori ez da bape ona, gaur balizatik urten eta danok nahi izan dugu kale beretsua hartun, eta hor izango dugu nik uste arazoa balizak egongo dizelako kanpo erdian, baina bestalde pasan igandeko eromo beretsu izango da, beren berezitasunakin, eta ia Santurtzi bizirik ateratzen den. Bueno, Iker Zabalaren hitzak eta bin bitartean ebentxari ginen entzuten. Garai bateko oiua, Santurtziaren jarraitzaileena, bai. Bueno, asko zer indar gehiagorekin ere abesten zuten hori, Oain dala hamarkada pare bat edo, oain dala 3 hamarkada. Bueno, Erne, astear da horrezko txalda.
giroa zeharo goxatuta, eta nire ustez urak ere dagoeneko buelta hartua, edo hartzen hasia. Urak egiten duen joera, geldirik edo gorantz. Hondarribiarrak izan dira, azkenak behar bezala kokatzen, prest, semaforo keñukaria, bandera txuria. Geldirik orain, ura. Semafora gorria, bai! Orantxe berdea. Hondarribia atzera karrapatu, biltera. Ea ba, Orio eta Zierbena. Ranka aurretik sartuta, hori adirazten dugu GPS-ak. Zierbena Hondarribia baino tosta bat aurrerago badoala, garbi bai. Eta Orio ere ala iruditzen zen. Orio eta Zierbena. Begira, nondi datorren, Santurtziko sotera, erditik, korronteak, oraindik bera egingo balu bazarraren bila joango litzatek, eta ez doa. Bueno, Juan Mari Lujanbio, patroi lanetan, eta esan behar da, azken bandera, irabazitakoa, Sestaoko kuadrilla kontuan hartuta, aldaketa bakarra dugula, Ibon. Bakarra, Javi Polo gaur lehorrean geratu da, eta hirugarren tosta baborrean, Fernando Ruiz, iaz Zierbenan aritu zen arraunlaria, Castrokoa berez, eta horten ez da egia esan, estropadak txandakatu zari da, gaur hortxe, Fede Zindalen atzetik. Begira, Segundo bateko tartea, lautan jeroetzat, eta hemen hori jo, Aranberriren agindutara, eta ipagarria, Salsamendik, Arrizabalaga, eta Andoni Campos jarri dituela gaur erritmoa markatu. Bai, Andoni Campos Gipuzkoako txapelketan ere antxe zen, Mazatoztan ere Koruñan bandera irabazi zuen, eta Kepa Arrizabalaga berriz, bai gandean anketik izan zen, deigarria, Garmendia, bigarren estropada jarraian, ez duela jokatu. Zierbena eta Orio, segundo bakar batera Hondarribia eta Santurtzi, hemen da Hondarribia, eta nolabait esan daiteke, badagoela hemen aurreko asteburuko Hondarribiaren bizkarrezurra, nahiz eta gaur adibidez, Castrillon kanpo alden, Adrián González, gizon garrantzitsu batzu falta dira, Ezponda, hor Bikendi altza bera. Hori da, hor kontua da badirudi Mikelek eutxe egiten diola, gaur sortzi Orion eta Inimaitza onarekin ontziratu zuen ezurdura hori, baina aldaketak egin da, zuke ipaturikoak Mikel. Estriborrean, Metxorra Munarri, Sendika López, laugarren da bosgarren tostetan, Gorka Egia zui bezala espaldan, eta Iñaki González ekarri du, Mazatozta baborre, hori bai. Eta hemen Zierbena, eta gaurkoan ere, Juan Zunzunegi ikusten dugu ababorretik hor espaldan. Hori da, eta bestetik nire ustez aldaketarik nabarmenena, Aitor Lazkano. Patroia, bertakoa, eta ez dakit Zierbena bera, zondezen aurretik. Ziago ibili da, bai, hala da. Parean, parean dira, behar bada Santurtzi. Eta Ziago honekirik ez. Zip bat atzera Ziago, baina 2:29 Orion, aurrezkabok 2:42, Orio Zierbena Orio parean, Hondarribi segundu batera, Santurtzi bira. Ea orain berantz, ontziek zer bilatzen dute. Arratsalde osoan, ubidea kanala bilatuz ikusi ditugu berantz. Ea orain, giroa zeharo osatzen ari den honetan, eta urak bulta eman edo emateko orain ere bai, begira nola datorren Zierbena. Orio bera ere bai uste dugu. Santurtzi bi segundoko atzerapenarekin, baina dena bizi-bizirik. Orio ziogatiko zongi irten da, lehen ez dugu aipatu gaur, Orion patroi, epailea hor, argi Orio eta Hondarribiaren artean, Gorkaran berri gaur. Pasaden astean zera genduen? Ugaitz. Hemen Hondarribiarra. Zarantzazun eta Udabe, erritmoa markatuz. Bazen ama Guadalupeko ontzira. Zidea Crucero eskatzen du. Gaur bezaldaketa Inigo Bertiz, bigarren tostan. Gareperik sonatuenak bere kirol bide luzean. Gazteagoa zenean, orain ere gaztea, baina gazteagoa zenean, hori zen, kontraketik bere tokia. Ea ba, orain beherantz. Orio eta Hondarribia nahiko elkarren gainen, badatoz, nahiko elkarren gainen, argi!
Argi, Orio Bagoria da. Oraintxe esan du Gorkak. Ondarribiri ere bai. Bai bilatu ere, Eta bi! Urbinegi daudela. Bai. Bantxe zuzendu Aran Berrik, eta Amunarrizek ere bai. Orain, hau zeharo motibagarria izaten da arraunlariarentzat, Eta hor burua hotz behar da, Baina orain ere nahikoak elkarren gainean ikusten ditunik. Zierbera geratu da pixka bat, Bigarren da hirugarren kaleko balizen artean pasako dira. Zein kalean ez dakigu. Bai, Zierbena bai. Santurtzili ere, traineru bat. Narroak 5:41 markatu du hor. Azpitik Garbi. Aurretik Orillo, liderra. 5:23. Zierdi batera Ondarribia. Argi biliko aldira. Hor, amarreko askatu du Gorkak. Baita esan daiteke, araudia markatzen duen eremu hipotetiko horretatik doala bakoitza, bere kaletik, baina ertzertzera joan da. Bai. Ez altxa. Egira Ondarribia, nolako presari gabe, ongi bukatuz. Ritmoa. Oita maos paladan. Une kritikoa behar bada Zierbenaren txat, Mikel, 5 segundo eta abar. Ibai! Momentu! Baina bi traineruko atzera bera eta erori egin. Kale arteko koskak ere bai. Hor hemen gainetik ikusten dena da, hor kanpoko aldean, urak nahasiago edo ilunago daudela bintzat. Eta bi patroiak makurtuta. Horrek adierazten du eizea nondik sartzen den. Eta bi! Campos, atakia! Dale! Atakia baborrak ekoari. Aldai bigarren tostan, hirugarren goan González, Agina, Leandro Salbaño aldape eta Altxerri. Belu jambio, bere mutileki. 4 segundu da. Oazen Sotera otzira. Mendik beste 500 metro luze, 570 piku. Hor gaina nahikoa leun ikusten da, Bai. Santurtzi ere hortxe da, 4 segundora. Equipo! Viento en contra, atento! ¡Nos vamos! Ahoran berriz. Aizea kontra. ¡Ahora lea! Zerbait antzemango zuen, baina anemometroan markatzen duena 5 kilometrokoa da. Eta gure katamaran ere hortxe da, Makur eginda doa. Bai. ¡Ay, Alex! ¡Ay! Final! Hor ikusten dena da, kanpoko balizetako bandera mugitzen ari dela. Bai. Eta urasala ere ez dagoela hemen bezain. Arduraldunen utzikoa ere, bai. Bai, jauna, garbi asko. Ni lehengora etorriko naiz, lehenbiziko kalietik, lehenbiziko txandan Astillerok errekuperatu du, eta Urdaibairen unerik onena behar bada estropadakoa ere, orduan txizan. Begira, Orioren errentarik ederren hause da, 3 segundo, Ondarribiri. Santurtzi Laura Zierbena urruti geratu da 8. Orain mugimenduz, ziago hobeto etorriko zai hori Ondarribiari baina. Ondarribiak pixka bat zabaldu egin behar du, antinatura. Ara, banderari buruz hitz egiten hasi da Gorka Aran Berri. Hause duela momentua. Legun Zarauztarrengatik izan genuen, ezta? 3. luzean, justora elantxo beraino, segiko luketela, ziagoak askotan hori zera egiten du. Begira hor norabide, hobeto etorriko zaio ziagoa hori, Ondarribia pixka bat zabaldu egin behar paitu gero balizara ondo trabestuta sartzeko. Hemen Santurtzi. Estutu beharrean dira, Santurtziarra. Etxekoan dira gaur, antolatzaileak. Bueno, hortxe. Oriok 9:24. Orain Ondarribi 3. 4 gehiago.
Santurtzi orain lehenengotik 6 eta beste ertzean Zierbena 9. Ea orain maniobra ostea. Donostiarrarekin konparatuz, tarte handia, 12 segundo, ez da? 12 segundo. Orain Noriok, teoria mentza Santurtziri 6 segundo, aukera badu, kalea irabazi du nola baita esateko. Horrela erabakizkero, estriborrera jotzeko. Beste segundo bat, Hondarribiari. Orain leunaldia, hor gozoaldia harrapatzen baitute. Zer gara? Santurtzi 5, Hondarribi 6. Momenturik onera hause hori jotarretu. Santurtzeko mutur hori libratu arte. Hori libratzen denean, baldintzak beste batzuk izango dituzte. Santurtzi eta Hondarribia parekaturik hor bigarren postuan, Zierbena 11 segunduko atzerapenarekin. Hala ere, Zierbenak Ziabogan Donostiarrak baino 2 segundu gutxiago erabili ditu. Final! Ligari begira legoke hor, beste puntu garrantzitsu bat. Bialko horrezko txandarako ere bai. Santurtzi atzerago ebili da, Atzerago ebili denez. Eta Lujambio berak adirazi zuen aurreko garaipenaren ostean. Badakitela ondo bukatzen, indartsu bukatzen, eta hasieratik estutu beharrean direla, banderen lehia hortan buru belarri zartzeko, ez? Hasieratik. Hay que atacar! ¿Listos? Ahora ataque! Tírate! Ritmoan ere bizi, Oitamasei palat, 87 palada. Peso! ¡Saque de mano! Askotan hori izaten da, uneren batean kontrario estropadatik atera, eta gero hainbeste minutuan abiadura berean joan behar. Iga Urdai bai izan zen hemen garaile. Estropada ere zaharrean, esango dugu, kakotxartean. Edo zaharra gaurko baldin bada, berrian. Azken urteetako estropada ere buan, Urdai bai. Bigarren Zierbena zen orduan. Oazen Hondarribiarekin. Bitraineru aurreti da hori jo. Hondarribiarentzat ere, rotazioan direla eta ez, datorren zaninazio egunean, datorren astean etxean. Euskadiko txapelketa. Eta Euskadiko txapelketa. Hori dana entrenatzailea kudeatu egin behar du. Gero Galizian, Espainiako txapelketa, beste bi estropada aste buruan, noski, zelkatzen direnetzat, Euskal ordezkarietzat. Eta hori dena ondo kudeatu behar. Hauek, 5 egunetan, 3 estropada izango dituzte. Santurtzi 6, Hondarribi 7. Aurretik hori jo. Begira Zierbana, dagoeneko estropa eremuaren erdialdea bilatuz. Ura gora. 4 segunduko atzerapenarekin da Zierbena. Hori era ari zaio jartzen gaurko estropa da. Santurtziren kalean, lehenbiziko kalean da. Handia du hori jok, Gutxitan bezalako leunaldia gaur hemen, Mikel. Donostiarrari ere, pentsa. Amairuta emesortzi, ia emesortzi segundu. Santurtzi bigarren, eta Hondarribi gain gainean. 7 eta 8 segundora, biak. Hor da Zierbena. Gorka piztuta dator. Era bat. Final Besaitz! Final! Bueno, Orio, kontrolpean du, estropada. Orioko kuadrilla. Santurtziren inguruan, fitxaketak ere aipatzen direla, Mikel, besteak beste, bi arrobiko mutil, hanketik, estriborren eta dituran, eta baborrean, Kaion eta Zabalaren lanak oraipatze aldera hori ere azpimarratuko nuke. Batetik, fitxatzeko modua behar da, baliabidea, dirua alege, gero jakin egin behar da, hori aipatu dugu. Mutilak aukeratzen eta erakartzen, eta gero
araudiarekin, bertako aerobikoak, bai, on egiten jartzen konfiantzana, eta hori beste Santurtzien azkeneko urtetan emaitza honak ez, baina bakarren batzuk ibili dira, arrobian eta beko kategoritan lanean. Dudari gabe. Eta beste gauza bat ere bai, Zabalaren alde. Entrenatzaile izanik, jakin izan duela bere tosta, ondo da bilen gutin bati uste. Bai. Orior, Santurtziri 7, Hondarribi 8 da, eta Oriorentzat albisterik horrena agian, aurreti duala bai, baina gainera zelkapenean bigarrena dena, laugarren dugula da, Zierbena. Hasieratik geratu dira, Galipoa gaur, Lehenko Ziaboga egin arte horrun bai. Horrun bai, gero, hortik aurrera, atzean bai. Directo! Ai! No subir! Segundutxo bat, beste bat, Orio, poliki, baina zabaltzen ari da. Orain, Ziabogan aseguratu, segurutik jo, eta beste hartzioena, gozatu bestela nik ezi. Sufrituz, noski, baina sufrimendu honarekin. Hogei balizara, heldu, nahikoa da, eutxi. Hondarribia libratzeko ere, ez du eragozpenik izango, Ziabogaren ondoren. Oso estropada sendoa egiten ari da Orio, eta ematen du saria garbia izango dela. Begiranen momentroaren datoa. Ez dugu aizeri. Oso apala izea. Hirugarren tostan, hor, pasaren urtean, San Pedro naritutako, Agurrean González eta Eskururren Valencia. Behar bada San Pedroko bi indartsuenak. Amasei eta mar. Santurtzi, Hondarribia. Hortxe, pixka bat aurretik Santurtziarra. Eta orain Zierbena. Beno, bigarren lekurako hau bizi daukagu, Bigarren posturako dago hemen jokoa. Santurtzi, Hondarribi, Santurtzi. Zierbena amaseira. Baina, orain ere, Zierbena, Donostiarra baino segundu pare bat bizkorra. Ea zer egiten duten, batez ere 3 eta 4 kaleko ontziek. Minuto y medio, Luose, Fer. Ze konfiantzarekin ari diren hori jodarra. Ahí tienes, campeón. Santurtzik, segundu pare bat. Hondarribi. Ay, no más. Horein Hondarribiak normalean, zera erritmoa sarritu egingo. Ay, cuidado con los cuernos. Hortan artistak dira. Txetan ere ari da, Baina zerakin, orain txezuri ezkei gozera pasateta. Hau ere hemengo argazkia daba, bete-betekoa. Ay, que no para ataque, que no se endurezca. Directo. Santurtzik ematen du lortuko duela. Bigarren postua. Al seguro da fe. Del turno datozen. Qué buena, ¿no? Begira, orain ere, Miguel. Laurak leku berera. Estropa ere moaren erdira. Laurak orantxean edo datorrela, baina erdiaren bila ala ere. Begira. Eta estropa da, horrela bukatzen bada, modurik hobeagorik ez Oriorentzat. Alde batetik garaipena, Santurtzi bigarren, zelkapen nagusian laugarrena da, gero Hondarribi eta Zierben. Hor zeinen garbi ikusten den, nola, uberan sartu, edo sartu nahian. Hode irudia. Terrible, Alex, terrible. 20 más. Nahi Santurtzi hori denbora errekuperatuz, Hondarribiari trenerua sartu dio. Bai, baina nik uste orain Orio horren beste iztutu beharrean ere ez dagoela, eta kudeatzen behar bada, ez daukan errenta, egoera, patroia bere aginduekin, eta nolabait mutinei disfrutatu arazi nahian, ez da? Eta erritmoa ere igo bai, baina tamainan igo. Denbora ere, 19 minututik gora, ez dira gehiagi joango bai. Ez, joango dira, baina ez gehiagi. 19 eta marrazpitik behar bada. Bai. Behar badarik gabe. Seguru. Behar badarik gabe. Denbora harrigarri ona. Hor da, Orio! Txapela kentzen du bere patroiak, Orio! Bai! 19-0-6! Bigarren Santurtzi, bai Santurtzi! 6 segundu gehiago, orain Hondarribia bederatzira, 19 eta 12 Santurtzinen denbora, Hondarribiak 19 eta 15.
Donostiarrak 19:25. Ba hor nunbait, 19:25 baita ere Zierbenak momentuz 19 gutxiago Zierbenarentzat, baina hori ez da guztiz ofiziala, hori aztertu egin behar da eta bideo finisharekin errepasatu eta begira. Gorka Aranberri mutilak bezarkatzen eta ze garaipen handia, Orio gaur hemen horturiko 11. jardunaldia da. Haizea behera, 6,4, baldintza honetan egin dute saioa, baina egan egin dute zoragarria, markatu duten kronoa bera, oso adierazle ederra da. 19 minutu eta 6 segundo, hori denbora osona da, eta bueno, nagusitasunez, lehenbiziko luze motzean Zierbena aurretik sartu da, baina gero, Laguneko bigarren luzean luze horretan, horrela esan badaiteke behintzat, branka sartu eta modu proportzionalean diferentziatereaz. Nik uste du zuzendu dituztela denborak eta Zierbenak eutxi egingo dio laugarren postuari 4 egunen gutxiago Zierbenak Donostiarrak baino. Hemen zelkapena. Orio, 19:06:62, Santurtzi bigarren 19:12:66, 6 segundo bien artean, hirugarren Hondarribia 19:15, laugarren Zierbena 19:25, bosgarren Donostiarra 19:25-24. Horrek esan nahi du bihar ere ohorezko txandako 4 hauek mantenduko direla eta bigarren txandakoak ere bai. Biharko txandak gaurko txandak izango dira eta zelkapen nagusiari begira 122 puntu ditu Oriok eta gero 107rekin Hondarribia, Santurtzi eta Zierbena. 15 puntu, hobeto ezin atera hobeto gauza gaur saltzamen diren taldearentzat. Bandera irabazi eta aurkariei tartea zabaldu. Gero 5. tokian Donostiarra, 6. Urdaibai, 7. Ondarroa, gogoratu, beti izaten dugu, Ondarroa Kabo eta Kaikuren arteko lehia horretan Ondarroa ongi kokatu da, eta Lekitxarrak orain 5 puntu astillero hori, eta gero San Pedro 21ekin. Eta begira, epailea, Jon Salzamendirekin komentatzen gertatutakoa. Mundu batean nahikoa gertu bili dira, nahikoa gertu ez, oso gertu. Bueno, eta Zara Gandara ikusten dugu horratzeko ontzitxoan. Juan Mari Lujambiorekin, Santurtziaren patroiarekin, aurrera. Alaxe da bai, bueno, Juan Mari, haze borroka latza gaurkoa, Bai, kriston borroka indego, kriston estropara ikusi da hemen, kriston diferentzia daztela ikusiko aurrereko tandan, Kabo, Zierbana, Urdaibekin, 6 diferentziak. Eta, bueno, gukarri, aurre hartu behar dugu, gure estroparekin bedu, eta azkenean burrukara Hondarribiarekin, kriston estropara indegu, eta, bueno, txalotu behar da hori ez. 11 puntu, ez dia puntu gutxi, Juan Mari? Ez, esaten guztela, pasu-pasuak, puntu bat sumatzen, alto bat joki eukigabe, eta beti limizi, bigarren limizi, eta hor mantemen da, pena da ez, segundo behingatik ez irabaztea, baina hala da, oloko ibaitan, beti diferentzik edazte, gaur bat genuen aukera genula irabazteko, baina, bueno, besteak aprobetxetu beto, baina, bueno, azkenean, ez topara oso nahi dugu, Hondarribiarekin jotaeki, eta, bueno, hori dugu bigarren, eta, bueno, posetzeko. Begiratu gara. Bai, zenba jende, Pena, bai, jendia santu getarra zidia, pixkat ere. Berotzen, guk ere egibitzen geha, animatzen da, bueno, hor jarraitu behar dugu, temora esan da bezala hondikan, bihar beste estopatak hau hemen bertan gitxon, eta aukera auki behar dugu, joan behar dugu koske egitea, irabaztea. Eta, bueno, besteak ere oso furte dozte, hor gaudez, talde txiki batian dena, baina, bueno, aurre joan behar dugu. Eskerrik asko eta zorionak. Bale, eskerrik asko zuei. Juan Mari Lujambioren azalpenak, laizter izango ditugu garaileak Orioko protagonistak baita ere, besteak beste, Gorka Aranberri patroia batera jasotzera joango da, eta patroiak aipatuta, zelkapena ekarri digute orain, Arkaiz Diaz 13 punturekin, eta gaur ez dute punturi banatu, Arkaiz Diazek 13 ditu, Borja Gomezek 8, eta Iñaki Goikoetxeak 6, eta horrela sekin diote gaurkoan baita ere. Beraz, Arkaiz Diazek bere lidertza garbi horrekin jarraituko du. Bihar arte, bihar Getxon izango dugu estropada, emakumeentzat eta gizonentzat, Getxoko
Ikurriña eta luzeak gaur, aztertzen baldin baditugu, datuak, Orio, erreferentzi ona, gehienetan, azkenengoan, Santurtzik, azken luzetxoan, azken Ziabogaren ostean, hor bai, Santurtzi 2 segundu bizkorragoa izan da, baina Orio goiti bera kontrolpean izan du gaurko estropada. Hori da nolabait azpimarratu behar duguna. Iruditu zaite lehenbiziko Ziaboga eman eta horre estropada eremuaren erditik, nolabait ere arraunketa luze hori egon kortu eta asentatu duenean, bigarren Ziabogara tarte iriki duela, batez ere bukaera horretan, eta gero bai, eta iruditzen zait aurreko txandan bezalaxe, unea aprobetxatu duela, Mikel, bigarren Ziaboga eman, alegia beko Ziaboga eman, eta Santurtziko portuko sarrera horretatik aurrera. Orduan egin diolanka iruditzen zait. Oriotarrak hurbilduko dira orain, jarraitzen du oraindik Salzamendik, epailarekin egoera edo izandako mugimenduak eta maniobrak errepasatzen. Eta Oriotarrak orain hurbilduko dira, lidertzan direnez, alde batetik jasoko dute elastikoa, eta gero sari guztiak. 122 puntu ditu Oriok, 15 puntu aurkari zuzenei. Donostiarrak gero 93 ditu, baina bigarren Hondarribiak 107, Santurtzi hirugarren 107, Zierbenak 107, 15 puntu eta eginiko estropadak 11, beste 9 falta dira, goikoari begira, eta altxorra handia da. Oso bideratuta dute. Ligari begira ere orain atsedenaldia badator, eta abuztuari iruditzen zait, Orio modu honean heltzeko moduan dela. Baina besteak ere gaur etzinen apartean, Mikel, hortxe, 10. minutuan da Ibaian Hondarribia ere hortzen, Santurtzik iruditzen zait batez ere, bigarren luze horretan galdu duela, gero ongi eutxi diola. Egira Gorka Posik, zarka da Borja Rodrigo presidenteari, eta disfrutatu egin du, gizonak eta gainera orain elastikoa Tapia Anderearen eskutik, eta begira zeiruan dator, Posik txoratzen. Ez dakik gaur gainera, bereziki guztora esote duan ikusten? Bai. Ez dakik? Oso motivatuta, Mutinekin Posik, eta danak gozatu arazi nahian. Orio besteak beste, usatzen ari den ustea edo da, esaten zen Oriok aurte 16 arraulari estropalari bat zituela, baina gero Jon Salzamendik arazo gehiago izango zituela, zera egiteko, errotazioak egiteko eta ikusten da, azkenean, 17, 18 mutilekin ari dela, Gipuzkoako txapelketan ere gazteak sartu zituen, eta gaur ere ez daba izan Orio, hiru. Halaxe da, emakumea nagusi, gizonak nagusi, eta ligak hurbilago. Eta orantxe bandera, Santurtziko 40. ikurriña, Orioko patroiaren eskuta. Hor da, Aranberri, Oriotarrentzat, egun borobila gaur hemen, neurri ona hartu diote, estropada eremuari, eta ederki moldatu dira hemen Ibaitzabaleko uretan, errenta hor da, 15 puntu atzetik den hirukoteari. Hondarribiri, Santurtziri eta Zierbenari puntu asko dira, eta beste 9 estropada falta izan arren tartea, haundia eta aipagarria. Aurrera Sara. Gorka Aranberri, zorionak. Eskerrik asko. Beste bat, hain garrantzitsua zen astebukaera honetan, ezta? Bai, astebukaera batetik entozen, ez ginula irabazi, eta dudaik ez, por supuesto dudaik ez dueki. Gure lanian segitu deulako, emaitzako zona izan zian, eta gaur egunagatik antzan peligrosua. Kampo berri bat, ez genik egun ze aurkituko ginen hemen, hasieran etorri garen emitzate korrente desentia aizia goendik handigua, eta gero girua kalmatzen jondu eta oso ondo gatua pista. Eta nik uste kaliak eman dizkigun aukerak eta aprotxatzen jakin deula. Estropa oso disputatu hasierako junetorri behintzat, Hondarribiakin hortxe parez pare ibili galako,
baina gero gozatu indeu, egia esate baizut, oain arte indeun estropadaik komunetako bat bai, arraunen oso ondo indeulako, harine amategun zila, eta egia esan disfrutatu indeu. Gaur bandera bai, beste 12 puntu, biharkoa, baina liga atsedenaldi honetara iristea horrelako sentsazioekin ona da, ezta? Bai, oso ona. Egitean zati zut, estropa guaz, hola planteatu du temporada guztia, eta funtzionatzen nahi zaigu. Gaurkoekin pentsatzen bakarrik gaia, biharkoa, oain rekuperatu, disfrutatu hau eta rekuperatu biharko, eta bihar beste badakau, así que agustak egatzen. Alaz izan da deia, atseden hartu, eta bihar arte, gozatu eta zorion. Eskerrik asko. Venga. Hori alaitasuna hori. Gorka Aranberri posik eta esan du gozatu egin dugu. Antzeman da iruditan. Aginduak emateko moduan ere bai, Ibon. Antzeman da, garbi, egun borobila zuten. Bai, emanaldian aipatu dugu nola, ez dakipa, 10. estropa erdia baino lehenago, hasia zen, bandera, gero erosoa aipatu du, baina iruditzen zait, niri pixka bat Orioren errendimendu alde batera utzita, gaur ere, Hondarribiak lehenbiziko estropa da erdian gogotik zera egin duela, Orio estutu duela, gero baitartea 5-6 segundora joan denean, batez ere berriro esango dut, bekalde horretan, orduan bai, erosoago eta gustora ikusi direla arraunean. Prest dira mutilak. Ahí va, prepara! ¡Gora Rauna, mutilak! ¡Gora Raunak! Zorionak Oriotarrei. Urrezko garaipena, dudarik gabe gaur hemen Ibaitzabaleko uretan. Eta hemen Arostegi jaunare, klubeko ordezkaria pozik. Zorionak, Iñaki. Eskerrik asko. Hori erakustaldia, gaur egun borobila izan da emakume eta gizon. Zailtasun arrastorik gabe, hemendik ikusita, badakigu barruan ez dela horrela, baina hasi eta buka nagusi. Bai, egia esan bai nesak eta bai mutilek estropa borobila egin dute, lehen neskai buruz hitz egin deu. Mutilen kasun, gakoa zan, lehenko azten Santurtzikin hor ginean bat eta bia, abantaila txori hartzia, kanporaka Hondarribiakin hor eukideu burruka hori ez, kale hemen estropa honetan bakigu, pixka bakalia irabazte hori aurre hartze baldimazu gero zaila da aldaketak egotea, kale alde hortatik nik usten Gorka Maxuki jokatu dula, eta behin beste traineru txori atera jaunen, hor bai pixka bat nik usten hortik aurrea, egan egin dugu, ez? Azkenen meritu besteik ez do, egin dugu marka, 19-0-6 usten dut, eta egia zan izugarrezko marka, eta estropada bikaina. Bueno, eta puntuak, 15 puntu altxor ederra da. Orain gainera txapelketak datoz, Euskadikoa, Zaninazio egunean, gero Espainiko txapelketa, egia zan egoera ezin hobean iritsiko zarete ligaren etenaldira. Egia zan, oain arte behintzak gauzak ondo goaz, ez dugu egun txarrik euki, egun baten norbaitekin puntu galtze baitugu, urrengo abantaila gehi bateatze jau. Gaur egia zan tentzio handiakin etorri geha, gaurko estropa arrisku asko zaskan, eta behitu, arrisku horiek gainditu eta alderantziz guk ateio abantaila guztiei. Oantxe beira initzan, ez? Hirugarrena eta laugarrena hirurak enpate. Hori ikusiko bagenuke, ikusten da, berdintasun dago, baina, goien goitik hangu antxe bertan 15 puntukin egia zan, oain arte behintzat, nik usten dut, honenak izaten nahi gala, baina horrek ez digu ezeren garantizatzen aurrea beira, eta lanean jarraitu behar dugu, ez? Txapelketak eta daude, baina lehenengo bihar getxon, eta bihar ere getxoa joan behar dugu guk estropa handi bat egitea, eta bandera mila, eta bandera burrukatzea. Gu estropa goitza bandera burrukatzen duen bitarten, hor aurrek ibiltzen baldimagea, gero ligako emaitza horren ondorio bat izango da, eta orain arte hola jardun geha, eta aurrean zen ere horrela jarraitu behar dugu. Eskerrik asko, zorionak eta gozatu, Iñaki. Bale, eskerrik asko zuei. Iñaki Arostegi, pozik, mutilek eginiko lanaren ostean, emakumeak ere bai, eta gaur bigarren Santurtzi, eta betxe dugu Artetxe jauna. Julio, zer diozu, zein da zure balorazioa gaurko estropadaren ostean? Ikusi duzu ez da, eta ikusi dituzue denborak. 19-06, 19-12, 19-15, 19-25, Donostiarra eta Zirbenak, harrigarria, ez da, oso estropa ikusgarria, gainera, eremu berri honetan, esain berria, baina, uste dugu, asbatu dugula eremu berriarekin, eta, Orioko estropadak txapelak entzekoa,
Eta gero ere, bueno, ia, bueno, ia estropada, bueno, bedertu egin dugu. Baina, bueno, hori bazkarrago eta hor bigarren gelditu gara. Eta posik zen oso estropada ona egin dugulako. Oso ondo, eskerrik asko, eta segi lanean. Bai, eskerrik asko, bai. Artetxe jaunaren balorazioare bai, eta hauxe da, Ibon Gaztañazpi, gaurkoari buruz protagonistek esan digutena, eta zalantzarik gabe, balorazioa goiti begira, dida batean egiteko modukoa da, eta iskia hunditan hori horren izena jarri behar da, estropada handiak egin dituzte bai emakumeetan eta baita gizonezkoetaren. Zalantzarik gabe, eta izaten dira zenbait egun konpromiso handikoak, eta iruditzen zait bat hau zela. Estropada eremu berria, etorri garenean ze baldintzak zeuden, Beni Silbak berak esan digu, tankera hartzen ere oso zaila zegoela gaur hemen, eta alde horretatik, horiok nik uste dut berretsi egin duela, urte osoan zehar nolabait ere, ematen ari den hori, ezta? Nagusi dela, lehenbizikoa dago, lidertzan, eta horiek ez dira kasualitateak. Bosgarren bandera, bosgarren garaipena, Hondarribiak 3 baditu, Santurtzik 2, kontrari horik ez du falta, baina gaur ere pausotxo bat. Eta hemen, askotan asteburu batetik bestera, esate batera gauz txierbena, ikusi da nola geratu den, ez da jakiten, astean zehar hau ere askotan esaten dugu zer lan egiten duten, eta beraien prestaketak, bai, aste honetan esate baterako, zierbenari zer eskatu dion, edo pasaden astean hori zer eskatu zion. Nik iruditzen zait, dena ere ez dakigula, baina ikusten ez den nolabait arraun bat ere badela, eta, bueno, hori pixka bate treneru bakoitzak esateko, momentu guztiak ez titula berdinak udara osoan zehar. Gaur nik azpimarratu nahi nuke, ze ezberdintasuna izan den, batipa lehen txandatik urrengo bietara, oso handia, eta hori lehen txandakoen kaltetan, eta tamalgarria da, apalenek izatea baldintzarik gogorrenak, eta hortik gaur kaltetua, San Pedro irten da, orain astillerok ies egin diolako zelkapenean igo. Argi eta garbi, gaur hemen bizi izan dugun haizearen aldaketa eta leunaldia, nik gutxitan ikusi dudan bezalako izan da, harrigarria. Orain, beste alde batetik, badakigu joera hori izaten dela. Larun batean, arratsaldeak aurrera egin ala, haizeak ustera eta igandetan kontrakoa. Eta gaur gaina mari aldaketa ere bai. Gaur mari aldaketa eta beste hau ere esan dugu, baina errepikatuko dut, astune izateko, zera arrisku hartuta ere bai. Mare aldaketarekin gaur ere, haize aldaketa, giro aldaketa, aurrerantzean ere, gure ikusleketa jarraitzeko moduko zerak dira horiek, joerak dira horiek. Ederki, ea Zaragandararen hausnarketa zein den orain, agurraren garaian. Nahi duzunean? Bueno, Mikel, egun borobila izan dela Orio Arraun elkartearen zat, neskek eta mutilek irabazi dutela, zuk oraintxe bertan aipatu duzuna, baina nik ere aipatu nahiko nuke, izan ere, lehendabiziko mutilen txandakoek eta neskek baldintzarik kaskarrenak izan dute, gu hemen ontzian geundela, sumatu dugu hori, ez da, euria, izia, korrentia, tiraka, ez dira izan bat ere baldintza onak, eta beraz, txatzeko moduko estropada, denek ere jokatu dutena. Egun handia Oriorentzat esan bezala, eskerrik asko beti bezala patroiei gure ontzi honetara igotzeko egiten duten ahaleginarengatik, hementxe gaude Tobleroneak eta eramaten ari dituztela, eta egia esango dizuet, hemen uretan lanak ez duetenik, semaforoak eta alde eginda daude jadan, dana ari dira biltzen segituan, eta besterik ez, bihar beste estropada bat getxon, 12ak izateko 20 minuturen faltan, hortxe izango garela, lehendabiziko katean eta ITB.eusen gure ikusentzulek jakin dezatela. Dudari gabe, ordu horretan estropadaziko da. Gu, 11:00 zintzo, hementxe izango gara prest, Ibon Gaztañazpi, prestaketetarako gaur bide luzerik ez dute, hortxe bertan, bestaldean dugu getxo, eta estropada handia da hori, gainera klasiko bat, olatua izango da, eta hor olatutoki interesgarri eta mamitxoa badugu, Ibon. Lantzatokia da getxo, eta gero ligak Ondarroa eta Hondarribi, eta Zarauzko 2 alegia datorren 5 estropadak itxaso zabalean. Hemen bukatu dira, lehun kontuak bukatuko dira hemen. Ederki, ligari begira indartxu eta txapelketei begira ere gogotxu gara. Bagoaz, bihar gehiago, eskerrik asko, ondo bizi eta gora traineru estropa.
¡Ay! ¡Sigue! ¡Largo! ¡Aman, equipo! Ahí va una, Mayalen. ¡Un equipo, sigue! ¡Arranca esto! ¡Vamos ahora! ¡Eta irugazen laura! ¡Horratza! ¡Horre! ¡Arrastra equipo! ¡Arrastra equipo! ¡Atzea ona! ¡Atzea ona! ¡Miki! ¡Bat! ¡Bi! ¡Va! ¡Ahora! ¡Bat! ¡Jata! ¡Bi! ¡Arranca! ¡Bien! ¡Va! Resto segundo. Largo, Ondarribia. Más segundo, Ondarribia. 10 segundos. ¡Largo! ¡Cuca! ¡Cuca! 2! 3! 4! ¡Ah! ¡Ah! ¡Va, Seniluki! ¡Ah! ¡Venga, por ahí! ¡Martí! ¡Dari! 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 ¡Ay, hacia! ¡Ay! ¡Fuera! ¡Ocho, me vengo arriba! ¡Ya, ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! Ahora una que entra a 14 segundos de Oriol Biauto. Entra también la embarcación. Ondarribia, Bertaco y Kementxez. Ya lo verá ¡Ole! Ia hogeita bederatzi segundura. Eta helmugatzen baita ere. ¡Bairu! Ziarra. ¡Balo! ¡Vamos! ¡Pase! ¡Vale! Segundura. Donostiarrak Goreskak. Bien peleado, Esto te diga con Liga, Liga, hace lugar en el escote. ¡Vistu, Otxe! ¡Guase! ¡Gatera! ¡Ospe, Martín, prepárate! ¡Listo! ¡Certo, Martín! ¡Libera, libera, libera! ¡Libera, libera! ¡Arranca! ¡Va! ¡Sí! ¡Ahí! ¡Va! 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 ¡Sí! ¡Siguen dos, una! ¡Y dos! ¡Acabar! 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 ¡Uy! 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 ¡Segite, segi! ¡Atera bat! ¡Atera! ¡Segi amutilaz! ¡Uy! ¡Ay! ¡Fuca! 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 ¡Ay! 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 ¡Acabado! ¡Seis! ¡Siete, tres! ¡Ah!
aquí! Ontsa momentua! Garbi tabuka! Equipo! Atzera! Sigue en calle! ¡Atrás! ¡Voy a dar, ¡Atrás! ¡Con ella! ¡Ataca! Ziago hartzeko prest. Tiempo para Gaico, 17 minutos, 10 segundos. Tiempo también para Astillero a prácticamente 3 segundos y medio. ¡Pase, vamos! ¡Pase, venga! ¡Pase! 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 ¡Buka! ¡Buka-bi! ¡Pase! ¡Pase! Tiempo para saberlo a 15 segundos. De Caico, tiempo 28-20-19. Por ahora liderando. 2, 1, 2, 3, 4, 5. Con papá, vale amplio. ¡Ay! ¡Pise! ¡Ay! ¡Pise! ¡Final! ¡Acaba ahora! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! ¡Ay, Listagan! ¡Ay, Iván! ¡Oy, de qué está! ¡Lau, de qué está! ¡Atento, Lloris! ¡Lloris! ¡Seguim a Barrac! ¡Seguim a Barrac! ¡José! ¡Va! ¡Iru! ¡Lau, el Magatian! ¡Po! ¡Va! ¡Segui! ¡Hasta tierra! ¡Va! ¡Va! ¡Segui! ¡Va! ¡Enorme! ¡Vale! ¡Va! ¡Al pecho! ¡Ay! ¡Ay! ¡Juégate! ¡Qué bueno! ¡Gol! ¡Gol! ¡Dale y deja! ¡Tenemos a estribor! ¡José! ¡Va! ¡Atera! ¡Va! ¡Sí! ¡Iru! ¡Lau! ¡Dos! ¡Acaba! ¡Ay! Tiempo para la tierra dentro de esta segunda tanda. Gran tiempo también de uno, la llave Vizcaya hasta Ondarro Charracayorchen. Donde vaya prácticamente 3 segundos, Ondarro a 6. Y entra también la embarcación gallega de Cabo de Mora a 16 segundos de la Donostiarra con un tiempo vicioso de 10. Salve ya de su tercera tanda. ¡Ay! ¡Ay! ¿Listos? ¡Ahora tírate! ¡Va! ¡Va! ¡Ay! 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 ¡Directo! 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 ¡Ay! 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 ¡Va! ¡Atento, Raúl! ¡Va! ¡Largo! ¡Ay! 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 Sigue remando igual. ¡Final! ¡Vamos! ¡Loco, vamos! ¡Tírate, José! ¡Tírate que va! ¡Ay! ¡Carre, carre! ¡Ay! ¡3, pisa! 4, 5 largos. ¡Ay! ¡Ay! Al ser listo, estibor. Si hay que recoger, se recoge. Para todo. ¡Va! ¡Salto!
Parador. Arranca, Campos, ya. ¡Dale! La 40ª edición de la Ikurriña de Santurtzi. ¡Fuera, Orio! ¡Se va, fuera! Tercera posición para la AMA Guadalajara. Tocó Peyton Barrevía. ¡Uno! ¡Tira! ¡Sigue! ¡Vale! Hasta el astro para el Cosilogón. ¡Vete la hostia! ¡Estaba para ti! ¡Hostia! ¡La hostia! No hay mejor regalo que esto, la hostia. ¡Ahí va, Responsable de Banca Retail de CaixaBank, Arcaiz Díaz. Zorionak Arcaiz. Motor patrón CaixaBank. Hasta el momento de esta Euskal Herria. No ha llovido bien. Sí, muy bien. ¡Dale, Butillán! ¡Dale, Butillán! ¡Ahí va, prepara! ¡Vámonos! ¡Fuera, Ronald Butillán! ¡Ahí va! ¡Amorio! Zorionak Orio de Biotori. Espectacular la temporada de Orio.